negu. Udabarri. Uda. Edo udagoien. Gu geu, bagatoz. Eta aroari begira gainera, prez gara. Eusko ikaskuntza, uda negoikoetxea. Eguraldi txarra. Eguraldi txarra, aitatzen gabil segunotan. Baina eguraldi txarrori ez da ona? Zegaitik da txarra euria? Zegaitik ona eguzkia? Zer dakigu eguraldiaren inguruko terminologiaz? Egunero zenbat bider ez egiten dugu berba eguraldiaz, eta ez igogailuan bakarrik. Geure aurrekoek begiratzen eben zeruetara, baina beste erabatera. Gaur egun tresna modernoak daukaguz, darabilguz. Hodeiak eta haizea aztertzen ditugu? Edur motak akaso? Zer da eguraldia euskaldunontzako? Kepa Dieguez, etnomet, ondo etorri? Eguno, bai, ondo etorri. Zelan zagoz? Ba, ederto da zu. Bikain, zeruetara begira. Bai, bueno, deno guztita, ez da. Guztita, blai. Blai eta mela. Hori da, blai eta mela. Bueno, akaso hori izango da elkarrizketa honen giltza. Kontua da Eusko ikaskuntzaren bidez, hilabeteko lehenengo eguaztenetan eta azkenengo eguaztenetan hementxe izaten garela eta entzulei behin ondo etorria emonda, zera esango dugu, Kepa. Zuk urte asko darozula honetan, ez da, eguraldia aztertzen edo ikertzen esango geunke Euskal Herri osoan eguraldiari buruz erabiltzen diran, ez dakit, 6.000 bat izango dira, 6.000 berba baino gehiago batu eta argitaratzen. Liburua be badaukazu eguraldia eta kultura euskaldunon artean aroaren berbaroak. Kepa, noz azezinen honen inguruan, zeo zediak ingurean? Bueno, berbak eta hitzak biltzen oain dala 21 urte, hitze gora bera. Ikasleen gola, euskal filologian. Lan bat egiteko, esan zidaten, eta erabaki nuen eguraldiaren inguruan zerbait egitea. Bainekien zehatz zer egin. Eta azkenian, irakaslerekin berba egin, eta komentzatu nion, pentsatuta neukala, asko erin iztei hartu, eta aroari lotutako berba guztiak ateratzea. Zantzidan, ederto. Bi pentsatzen nuen, egun bat izango dira. Azkenian, karo, atik zetara, imaginatu zelako lana ezagutzen duzu ez da, eskueren iztegia, nolakoa den. Bai. Eta azkenian, 1000 bat berba edo, atera nituen. Eta danak, haizea, hodeiak, osberoa, eurimotak, edurra eta izotza zehazten dituenak. Liburu honen orrialdeetan sartu aurretik, Kepa, ez aiguzu zeuretzako zein garrantzia daukan eguraldiak? Eguraldianetzako, eguraldiaren kontua, ez dakizi pristitzen gaituen zerbait da, orduan bizitza da. Eguneroaren menpebizi gararen baitan gaude. Orduan, ez dakit, niretzako, ez da bere biziko kontua, badaude beste kontu batzuk, baina oso garrantzitsua da, geure bizimodua baldintzatzen dugu eguraldiak. Orduan, horretaz zerbait jakitea,
ondo dago, eta ez digu bat ere kalterik egiten, ez da. Orduan, bueno, alde horretatik interesgarria da, ez dinot filosofia betain garrantzitsua dekik, baina geure bizimodo balditzatzen du eguraldiak. Eta gero, nolako eguraldia dagoen herrialde batean, alakoak izaten gara, ez da. Nik uste dute horrek, ez dakit, markatzen digula geure izakera, ez da. Nik uste baiet. Iratzargailua entzuten dogunetik egia esan, ze jagi eta kalera urten aurretik ezaten dugu zer da jantzi behar dudana. Kalera urten eta guardazola behar dut ala ez. Egiteko neukan hau egin nahi ala ez, zelan egongo da trafikoa. Alangoak besteak beste itauntzen deutzaguz geure buruari. Zelangoak gara euskaldunok, kepa? Nik uste dute oroar jendea bai kezkatzen dela, eta arduratzen dela, baina, bueno, gauza bat gertatu da. Euskal herritarrok hiritartu garen einean, nola esan, jakintza hori galdu dugu edo erantzi digut, ez da, jakintza hori. Lehen herritarragoa ginenean, hau da, baserritarrak, eta orduan jakintzuagoa ginen. Eta orduan, hiritartu ala, jakintza hori galdu da, nire ustez. Ate hau gizten
liburuaren kontrazalean dinozu, mendeak joan, mendeak etorri, euskaldunok berbak, ezamoldeak eta atotitzak sortu ditugu eguraldiaren inguruan. Herriaren arima islatzen da horretan, hizkuntzaren aiurria eta nortasuna. Zoritxarrez, horretako asko galtzeko zorian dagoz, hori dala eta eguraldia eta kultura euskaldunen artean. Egia esan lehen geure arbazuek zerura begiratzen eben, eta nik ez dakitzelan egingo eben, baina animalien jarrerak, landarak, ilargiaren goraberak, gauza asko aztertzen zituen eta begi utxez, ze gaur egun tresna modernoa daukaguz. Bai, baina lehen baserri bakoitza behatokia zen. Bueno, hola, nera gordinean esan. Bai, ondo esan dago, bakoitza behatokia zen. Eta baserritar bakoitzak bazeukan bere jakintza behaketetan oinarrituta. Eta jakintza hori partekatzen zuen beste baserritar batzuekin. Eta nik hori ezin du jakin eta ezin da jakin. Baina hortze sortzen zen lezikoa, hortzen sortzen ziren ezapideak, hortzen sortzen ziren atzotitzak, beti ere, behaketetan oinarrituta. Orduan, herri jakintza hori islatzen da berbetan eta atzotitzetan, ezta? Eta gaur egun, zoritxarrez, lehen esan dudan bezala, hiritartu ala, hori galdu egin da edo neurri baten galdu da, eta orain ez dugu sortzen, eta igual sortzen dugunean zer, txarto sortzen dugu, ez dugulako ezagutzen daukagun altxorra. Hau da, ez jakintasunagatik, hori gertatzen da, eta hori, apur bat, penagarria da, ezta. Bai, lastimaz, ezta, holango gauzak galtzen direnean. Kepa, zer da etnomet? Etnomet da, nik esan dudan bezala herriaren jakintza hori eta meteorologia lotu nahi nituen, eustartu nahi nituen. Orduan pentsatu nuen, etnologia, antropologia, eguraldia, marka bat sortu behar dut. Eta horrela sortu nuen marka hori, etnologia eta meteorologia, etnomet. Eta bada blog bat sortu nuena, oain dala, 4 urte eta piko, zehatz-mehatz, esango dizut, 2004ko azaroaren batean. Eta, buruan erabilien zerbait sortzea, eta azkenian, entzun nuen, hitz batek akuilatu ninduen, zirikatu ninduen, tornado hitzak, hain zuzen, eta horren aitzakian sortu nuen bloga, horretaz hitz egiteko, berba horretaz hitz egiteko. Eta arrezkero, ez egunero, baina, iaia 500 sarrera edo post blogen munduan, esaten den munduan, idatzi ditut. Beti ere, berbak eta ezapideak eta atzotitzak eta holakoak mintzagai edo berbagai, ez da. Bertan, etnomet blogean, behin etnomet.blogspot.com klikatuta, antropologiak, etnologiak eta hizkuntzalaritzak bat egiten daben lekuan, eguraldiari buruz mintzatzeko gunea,
zelango ikuspegia daukan herriak eguraldiak asko, zein berba erabiltzen dana osko euskaran fenomeno atmosferiko jakinak izendatzeko, sasoi edo egun batzuetan dagoan eguraldia itzaki, iruzkinak egiteko herri gunea. Horixe da, ez arrera, ezta, kontua da, inor ez dala izan behar aditua, hori da kontua. Eta eguraldia aitatzen dugunean parkatu kepa berbea aurreztu dutzut, edo eta danok uste dugu aditu garela? Nik uste dut, denok uste dugula badakigula, baina jakin ez da inbeste jakiten. Hau da, heltzen zaizkigun, zakitolako olatu batzuk, eta guk irabaiagailuan sartu, eta danan hasten dugu, ez da. Baina, karo, jakin gutxik daki ondo, eurasiari buruz. Nik ere zakita inbeste, gitxi dakite. Eta zenbat eta gehiago ikertu, hainbat eta gutxiago dakidala uste dut. Baina, karo, gaur egun, zukpa pentsa zenbat bitarteko zenbat gailu dauzkagun, ez da? Ez da bakarrik egun garetan azaltzen dena, telebiztetan, irratitan, interneten sartu ezkero, norbera bere ala bihurtu daiteke aditu, ez da? Hori da, kontu. Orduan, hori guztia sartzen dugu zaku berean, eta, jende asko uste du, asko dakiela, baina ez da mezperezatzeko, igual bai, berak uste du, baina jende gutxik daki. Eta gero, bakizu gertatzen den, zerbait entzuten dugunean, entzun dugunaren erdiaren erdia hartzen dugu, geure iritzi eta zerekin nazten dugu, eta ateratzen ditugu, ondorizu harriak eta askotan okerrak izaten dira. Ez da, orduan, kontu handi zibiltzeko gaia da. Bai, jakin, esan dezakegu, euria da, eta euraldi ona, euraldi txarra, zukazieran esan dozuna, baina, klaro, aurre ikuspenak itea, iragarpenak, eta esatea, lehen etzuen hainbeste euri egiten, orain egiten du, alderantziz, edo beroa, edo, horretarako estadistika daude, eta estadistikak oso hotzak dira. Eguraldia eta kultura euskaldunen artean daukagu, liburu hau daukagu esku artean, aroaren berbaroak. Atik zetarainokoak batu dozuz, hemen lan handia dago eginda kepa, apurka egingo zenduan eta iturri desbardinetatik edanta, ez da? Bai, kontua da, artikulu hori guztiak edo posto hori guztiak blogean daudela. Orduan, esan zidaten, kepa, zehozer idatzeko bazen nolan herri eguraldiari buruz, eta komentaturen, asterik ez daukat, baina, nik dakidan guztia edo dakidanaren zatitxo bat blogean dago, ez da. Orduan, zelan hortik egin aukeraketa bat, eta apur bat moldatu, eta oso ondo. Eta horrela egin nuen. Eta erabaki nuen gauzak errestearen atik zetara egitea, eta, horretarako letra bakoitza azten den zerbait zartzea, ezta. Eta ikusten duzuenez, hor danetari dago. Batzutan berba bat aitzakia, beste batzutan ezapide bat, beste batzutan eguraldiaren egoera, beste batzutan, azerre moduko zerbait. Azerre ez azerrea da, apur bat, gauzak argitzearren, ezta. Hori da kontua. Beste batzutan bitxikeria bat, batzutan bitxikeriekin egiten dugu topo, eta, komentatu nahi dugu bitxikeria hori, ezta. Hori da jarduna, ezta. Eta orain urtarrilean zein ezaera datortzu lan gogora batean kepa? Euria dalata eta urtarria dalata, askotan hilabete askori lotuta egoten den ezapide bat, ezta? Urtarrila euritxu, urtea ogitxu. Beraz, euria eguraldi hona da, zalantzari barik. Hori da, eta guk eguraldi txarra esaten deutzagu. Jakina, hori biti da, hiritarren ikuspegia, ez herritarrena, ez edo baserritarrena. Hori ere oso relatiboa da. Eta zerrekarri leike kepa holango arlo oso bat galtzeak, hau da, geure aurrekoena ahazteak? Lezikoa eta atzotika galtzea da, herriarena lehen esan duzuna, eta liburuan esaten dudana, herriaren arimaren zati bat galtzea, kultura galtzea da. Kultura ez da bakarrik, dantzak eta bertsolariak, kultura hizkuntza da, eta hizkuntzan islatzen da kultura. Eta islatzen da hiztunen eta herritarren pentsa moldea bebai. Nola baite ideologia ez ideologia politikoa, ideologia kulturala islatzen da horretan.
Orduan kulturaren zati handia galduko litzateke eta ondarea galduko litzateke. Argi eta garbi. Zelan da euria gaur? Barra? Ondo, bueno, aurre ikusita zegoen, baina, bueno, berela atertuko dau, segurazki. Iragarrita zegoen, eta, baina, bueno, hemendik aurrera igual asteburu arte izango dugu egoizea. Orduan, pakizu. Baina, aspaldi honetan gauza arroa gertatzen dira, hemen kostaldean pentsan egoizearekin ez du botatzen nola euria erruz eta azkaldera. Ezken aldiontan, gertatzen, egoizea ibili eta euria, orduan, bueno. Gauza arraruak. Bai, orokorrean ez zatoz bat, ez da? Ez zatoz alkarregaz? Ez, aurten gainera urritik hasita depresioak, bueno, jendeak borrazka esaten du, baina borrazka erabiltzea ez dago ondo. Depresio guneak ugari egoten dira Atlantikon, baina mordoa eta pasabidea sortzen dira, haien artean ere elkar joka ibiltzen dira, eta hori dalata, euriari du botalan, hori dalata, oso errez heltzen dira depresioiek, eta bueno, ez da harrigarria daukagun eguraldia. Urtea askok eta askok aurre ikusten dau, ez da, batzutan hartzainak izaten dira, beste batzutan abadeak, badaukagu hemen Euskal Herrian ezagunak diran, komatxo artean iragarleak zuk zeuk behin baino gehiagotan uste dut kepa begiratuko dozula zeruetara? Bai, nik dana hartzen dut kontuan, Nik dana, bai meteorologia zientzia bezala eta bai meteorologia herriakitza bezala. Nik uste dut dana dela osagarria. Jakina, esaten du, temporak eta ez daukate oinarri zientifikorik, ez daukate oinarri zientifikorik, baina kontuz, behaketetan oinarritutako kontua da, eta behaketa urte askoan egiten den kontua da. Orduan, nolabaiteko oinarri zientifikoa ere badauka. Orduan, ni begiratzen dut, naiz aditua inondik inora, nire arloa ez da, baina jakina, zeharka jotzen da horrek, eta zerbait jakin behar dut horretaz, ez da? Gero ikusteko nore eslatzen dan iztegian edo zapidetan eta barretan. Baina, bueno, dana da osagarri, dana kontuan hartzekoa eta dana ez da baztertzekoa. Eta zientzialeri askok hori defendatzen dute eta esaten dute. Orduan, zerura begiratzea, ondo dago, noski. Suposatzen dut arlo honetan jarraituko dozula, ez? Bai, hau, bueno, bizitza osorako da, agita garbi. Inoiz amaitzen ezan soka da, eta, bueno, gainera, elezikoa ez da gauza itxia edo esparru lan gaur bukatutzaten man daitekena, ez dinote egunero, baina sarritan topatzen dut berba barri bat, eta sartu behar dut nire datu basean, eta saikatu, eta ikusi, eta erabilera, eta, bueno, bai, oso gauza, niretzako oso polita eta interesgarria da, bai. Datu basea osotzea, beraz ez da inoiz amaituko? Sekulan bez, itxita, bueno, tesia egiteko bai, itxita daukate datu basea, jakina, korpus murritz bat izan behar da, eta ezin da haunditu korpus hori, ez da, tempora guztian, baina, bai, ez da sekula maituko, beti agertuko da, seguru nago, Tesia egiten zabil? Bai, eta tesia egiten nabil, bueno, justu, leziko aztertzen, bai. Zelan daroazu? Bueno, nahi baino geldiroago nabil, bai. Denbora gutxi eta, bueno, baina, bueno, uste dut amaitu. Aurten edo amaitzeko esperantza badut, bai. Esperantza gauza handia da, ba? Bai, espero dut. Beste, egia esan, karo, sartzen zara tunel batean, gainera honetaz ez dago ezer egin da, hemen, ez dut ezer topatu, bai, bueno, beste herrialde batzutan zerbait egin da, baina pentsaizu, berba guztia saikatzea, ere muka ipintzea, eta dana, bueno, zehetzea, ez da, oso, bueno, nire ekarpena da, eta orduan, neure baitatik ateratzen den, zeo zer denez, oso geldiro noa. Oso geldiro, eta, bueno, ez dakit noraino, bueno, badakit noraino ailegatuko naizen, baina, bueno, hor ikusten dut argia, eta espero dute bukatzea, ia. Geldiro, barrazkiloa behertzen dira, mendipuntara? Bai, bueno, hori da kontua da etengabe, ezta? Etengabe, eta, bueno, ia. Eta zelango eguraldia egiten dagoan. Hori,
Ondo, kepa diegez, plazerra izan da zeugaz berba egitea, esperantza sagurtuko zaitugu, tesi hori argitaratzen dozunean, jasoten dugun horren barri. Ia, esango zuet. Eta amaitzeko zeuretzako Gontzal Mendibilen aizea, Gorbeako aizea. Oso polita. Ondo izan, kepa? Berdin, agur. Udagoena heldu da, ergien horrietara. Zazigorrin duen gainean, kantari bakarta zoro txindorra. Eguzki laburrak ez dauka berori, ez dago horlegi ez hori lantzarra. Eskortak igaroz, behiak moztu daben, zelai gueneko bagalizarrean. Eskurra zabaltzak, taurbelak lurrean. Udagoena heldu da, ergien horrietara. Zazigorrin duen gainean, kantari bakarta zoro txindorra. Eguzki laburra ez dauka berori, ez dago horlegi ez hori lantzarra. Lorerik irulau moretsu banatu, besterik ez da gelditu landetan. Ardita zaldiak maldan bera dakar, uleak arrotu arratsaldeko zar. Gaitzen gerriak lehen baino apur bat, jauzita zarrago iruditen jata. Txaboletaraino jatsi da Gorbeiako aizea. Zu gaitzen gerriak lehen baino apur bat, jauzita zarrago iruditen jata. Txaboletaraino jatsi da Gorbeiako aizea. Zu gaitzen gerriak lehen baino apur bat, jauzita zarrago iruditen jata. Txaboletaraino jatsi da Gorbeiako aizea.